Euskadi Irratia. Oiana Galezan Poni, kaixo egunon. Kaixo egunon. Oskarretarako hautagaitzak ezagutu ditugu, Urrezko Globoak banatu dira, Kataluniako Gaudi sariak ere bai, laster izango dira Goia eta Cesarren garaia, sarien sasoi ofiziala hau da Oiana, eta Donibane Loizuneko udalak larun batean musika sariak emango ditu. Hori bera, Eusko Ikaskuntzarekin lankidetzan sortu zuten sariketa berezi hori, eta beraz, 28an, beraz, larun batean, 11 sari horiek banatuko dira, bi instituzio horiek pixkat musikarekiko duten atxikimenduari pixkat balioa emendatzeko gixen. Bi sari banatuko dira, ezta? Batetik gazte saria eta orezkoa. Hori bera, beraz, alde batetik gazte saria, pixka bat gazte bati, ja musikan ari den gazte bati, pixka bat, nola ezan, beka antzeko bat edo diralaguntza bat ematea da, eta bere ibilbidea ere baloratzea, eta pixkat lanean jahaidezan, bere egiten duenaren segitzeko gixan, pixka bat, frantsez erraiten da coup de pouce, pixka bat laguntzeko laguntza bat da. Bultzada txiki bat. Hori da. Eta orezkoak zen nabarmenduko du? Beraz, horrezkoa, hor, ibilbide eredugarri edo ibilbide luze bat izan duen musikari bat saristatzen dugu, baina izaiten aldira ere erakasleak, pixka transmisioaren inguruan egin duten lana, eta zinez hor, helburua da musikaren inguruan bizipen bat duten pertsona horiek, haien ibilbide osoa musikaren inguruan eman duten pertsona horiek, pixkatu horretzea. Eta nortzuk izango dira urtengo sarituak aurreratzeko moduan gara, ez da larun batera arte itxaron beharko? Ez, hori da, badakigu deia, Michel Etxekoparrek lortuko duela horrezko saria, eta bestaldetik Marina Beheretxek gazte saria jasoko duela. Michel Etxekopar ezaguna zaigu Euskadi Irratian. Bai, Michel Etxekopar, norkeztu ezagutzen gaur euskal musikan, nola ezan, referentzia bat da, bereziki siberutar musikaren inguruan, baina ez bakarrik. Michel Etxekoparek zinez lankidetzak, gauza berriak, musika tradizionala eta musika berriaren arteko zubiak eraikitzen ditu betidanik, beraz biztan dena siberutarra da sortzez, eta siberutik nola den, elikatzen da ezagutzen duenetik, baina maskaradetan bat hartu zuen, izan da, zinez figura bat da, eta bereziki, Xiru Festivalaren abieraztaldeetariko bat da, baina geroztik izan pastoraletan, maskaradetan, eta beste gauza askotan parte hartu du, azken berritasunetan, bada adibidez Galtzetabururekin burutzen duen kontzertu topaketa, eta mikropastoral bat ere sortu dute ez da aspaldi. Eta bigarrena, gazte saria jasoko duena, Marina Beheretxe. Beraz, Marina Beheretxa, bera biolonista da, berak ibilbide klasiko bat du hastapen batean, baina gaur egun egia da Euskal Herriko biztanle gisa eta Euskaldun gisa, musika euskal tradizionalarekin lanean aritzen da, eta iringarria dena aurten da bi sarituak lotzen alditugura, elgarrekin bultzatu dutelako Aztarnak proiektua, beraz hori da Marina Beheretxek bultzatutako disko proiektu bat, eta hor zinez musika klasikoa eta maite dituen musikak nahasi ditu, eta egia ezan nola biziki diska polita da, ez da euskal musika bakarrik, ez da klasikoa bakarrik, biziki goxoa da entzutea, eta gaur egungo gazteeri ene ustez zinez hitz egiten du disko horrek, eta horretan biztan dena Michel Etxekoparrek parte hartu du. Bai, Aztarnak buruan zuenean, eta oraindik gauzatu gabeko ideia zenean izan zen faktorian, laguntza behartzuelako, besteak beste crowdfunding bidez bideratu zuelako Aztarnak. Eta hainbat lankidetzarekin sortutako proiektua da, tartean aipatu duzun bezala Michel Etxekopar ere bai. Bai, badira beste artista pila bat, ahantxalan adibidez margoentzat, baina izan dira jokero batzu, ere Rudiger bezala, eta hori da interesgarria da Marinaren ibilbidean, naiz eta izigarri gazte izan, asko lan egindu aktore ezberdinekin, eta ibilida Frantzian, Suizian, Belgikan, Marokon, Espainian, eta beste toki askotan musika jotzen. Beraz, naiz eta gaztea izan,
hortan ibilbide zinez polita du eta horretarako horretu nahi ginuen eta lagundu nahi ginion. Eta irakasle da Baionako kontserbatorioan. Hori bera, eta biolonista da, beraz, Iparraldeko orkestran ere. Beraz, larun batean egingo duzue, sari emate ekitaldia, edo nor joateko modukoa izango alda, edo gonbidatuentzat bakarrik? Ez denak konbidatuak zarete, zinez helburua sari horiek egikoiak izaitea da, jendeak bepiska bat ez badutu ezagutzen Marina eta Michel haien ezagutzeko parada da, eta begiraleak dantzariek ere emanen dute dantzatxo bat haien horrez, beraz momentu goxoa, konbibiala izanen da, eta beraz denak konbidatuak zarete sari horien ospatzera, hori da Donibane Lohitzuneko musika horien ospatzera, zinez zatozte saldo handian, ene ustez pesta polita izanen da, oso laburra izanen da, biztan dena, 11 terditan da, eta gero jatekora joanen gira, baina zinez bi artista horiek merezi dute, eta ene ustez zeremonia polita izanen da. Zalantzari gabe merezi dutela. Donibane Lohizuneko musikasariak, larun batean banatuko dira, Donibane Lohizuneko hiriak eta Eusko ikaskuntzak antolatutako sariketa berri honetan, lehen sarituak, gazte saria Marina Beretxek jasoko du, eta orezkoa berriz, Michel Etxekoparrek. Oiana Gale Zanponi, mila esker. Mila esker zuri, zanuntza!